Datorren larun batean, apirilak 26, Gernikako bombardaketaren eta mazazpiegarren urtearen harira, talde antimilitarista, ekologista eta internazionalista, zazpiegarren bizimartza antimilitarista antolatu dugu, Euskal Arma egintza zabaltzeko asmoz eta bere errekonbertzioa industria zibilera eskatzeko. Bilbotik aterako da, maiketan, gerora Barakaldora joateko eta bertan Prezikaz enpresa bizitatuko dugu. Prezikaz, IETP taldearen baitan dago, superaleazioak eta mikrofusioaren produktuak egiten ditu, batez ere, hegazki militarretan erabiltzeko. Eurofighter, European Combat hegazkina dena, A-laureun garraio militar hegazkina eta Tigre Kombate helikopteraren aztanak fabrikatzen ditu. Hoet dira, Europako programa militar nagusiak eta Europako herrialde guztietan hartuta dago programa militar hauetan. Gero, getxora joango gara zener enpresa bizitatzeko, dezakegu zener dela enpresa nagusia, enpresa matrin, zer nagusia Euskal Arma egintza. Oso ondo kokatuta daude arlo militarrean, beste kontratu politikoa ditu eta harreman zendu dago defentsa ministeritzarekin, agian horregatik airezko armadaren zarietan parte hartzen du babesle moduan. Gainera, Euskal Unibertsitatearekin ere harreman zendua dauka ingenieritza eskolan eta urtero joaten dira ingenieritza eskolara langile berriak lortzeko, edukitzeko eta bere produktuak zabaltzeko eta bere irudi publikoa garbitzeko. Zener enpresa, getxotan dagoena, IETP taldea eta beste bat enpresa kontrolatzen du eta dezakegu enpresa nagusia dela Euskal Arma egintza. Satelite militarrak, misil motzak, adibidez, duela gutxi, defentsa ministeritzarekin programa berri bat edo kontratu berri bat lortu du misil motza hauek erabiltzeko F-18 hegazki militarrea erabiltzeko. Baita ere zen, A-laureun garraio hegazki militarrak atal batzuk fabrikatzen ditu eta diseinatzen du eta gainera Eurocopter eta bat baita ere diseinatzen ditu. Orduan, gure asmoa eta aldarrikapena da Euskal Arma egintza zabaltzea bizimartza honekin eta bere rekonbertzioa zibilera bihurtzeko. Arma egintzak sufrimendua lortzen du gatazka herrialdetan eta hainbeste herrialdetan saltzen dituzte bere produktuak Euskal Arma egintza eta hori da salatu nahi duguna bizimartza horrekin adibidez Israelen euskal teknologia militara erabiltzen da herri palestinara suntzitzeko.